Ezker asko etortzatik kanalekoa, Jakoba ez dut guztuen, ni baino beto, seguraski. Eta, bueno, lehenetik gabein, hau ez dut guztuen hemen zeite deu. Hemen pixkat, hau, Agifesen instalazioa dira, bere eskutik asinan martxan hemen, burua ez duten pertsonekin ite deu lana, hoi adapa izango zen, eta horretaz aparte, ba, bueno, paratza ekologikoa, konsumo taldia, eta holako historik ez sustatzen jau. Orduan, bueno, Jakoban liburuan proposamena etorri zanean, gustu hon izatu genuen, eta bueno, parte hartzea erakein nuen haiekin nola ez, eta horren aritik etorri da gaur emango duen liburuan aurkezpena. Geo bukeran igual ez da aukera izango, esateko egun nuen aportxatuko, itzaldia eta aurkezpena bat parte, emirik aurre ikastaroak eta gixotako ekitaldi gehiotiko asmoak hau, orduan, nahi duen antzako emailak hartuko izkizuet eta holako zoet antolatzen pakoitzian abisua jungo emailez. Bale, hori bukara ingo dugu, nian txengo naiz eta hartuko izkizuet. Beste gabe? Bale. Bueno, euskarrik asko etortzeatik eta... A ber, ondo pasatzen. Liburuan aurkezpen bat ingo eta ziren eta gero ba, nahi bali mezue, ba, zalantzan bat bali makazue o... landare buruzko egozin gauza galdetu. Zailetuko geha dan artian, a ber, erantzute deun, ego zuze. Bueno, baratzai buruzko liburu bat. Argiak egindako proposamen batetik anabitu zen liburu bat. Argian damakizkit hogei urte astero landare buruzko zerbait idazten. Landariak eta personak, animalik lotzen, saiatzen, ba, eta bueno, ba, jende asko girratin da bar, ba, eskatutakoan aritik, argiakoa proposatu zidaten olako liburuzka batitia baratzai buruz. Liburuzka batetik gana bitu, eta azkenean, ba, kriston ladrilu batea da. Liburua ba, planteatu zidatenean, bueno, nik pentsatu nuen oinarri garbi batzuk eduki behar nitula geho zalantzatan ez ibiltzeko, ez? Zatik, karo, astezea idazten eta bukatzezuneako ba, igual buru aldatu zaizu eta orduan ba, berrez dana idatzi behar dezu eta hola ez ibiltzeatik an. Ba, pentsatu nuen oso importantia zala denbora pixka bat dedikatzia ze lortu nahi gendun, ez da? Edo ze bier gendun, edo batez ere euskeraz ez gaudelako etxuta olako gauzetara. Ez da, o, kulturaik idazteko, literatura bai, baina gauza normaletaz idazteko etxuraik ez da, o. Eta hor dut, hor iritsi ditzen konklusio bat. Hemen aurki badaude nahi bezue, eh? Iritsi ditzen konklusio batea, bueno, batetik gana izan erantzun erresa. Hoi, argi eta garbi, nik beti jartzen eta adibide bezala nire ama. Gure amak oso errez ulertu beharko lukean nik idaztetik. Ez dugu egin behar liburu bat teknikoa, ez dakit ze hitz, edo ez dakit zen bateneko testo zarrak bueno, ba, azaltzeko badakigula, ez da. Ez. Asuntua da ikastia, ez. Beste alde batetik kan, hizkuntza arazo handi bada euskeraz. Ni liburu hau italianoz edo frantsesez idatziko banu, ba oso horrexa da. Ehundaka urte damakizkile, ba, ikertzen, lanak egiten, lanak argitaratzen, liburuk argitaratzen, eta orduan, ba, hizkuntza oso erabakia dago, ez da? Ba, lan bat nola deitzen dan, edo landare baten izena, ba, ja, bat erabakita daukate. Euskeraz idazten hasita, ba, landare batek dazkaz, txei izen, edo lan batek, lan bat esateko, ba, igual daude behatzi hitz. Adibidez, hemen nola esatezue atxurrakin landaria atxaletikan moztu eta lurra garbitzia? Txapatu. Eta hoi inoiz esun entzun. Eh? Jorratu ez, jorratu da lurra pixka bat arrotu. Baina atxal-atxalian, lurrekik utxu gabe... Prestatu.
Axarretu. Axarretu, zu naparra zea, ez? Berri. O hande altatik datorkizu hori. Adibidez, normalena da zopizartu. Guk, nik esatet izakitu. Guetxien izakitu esatea. Baina naparroan esatea axarkatu, iparraldian xarraskatu. Bueno, orduan, karo, ze hitzekin jarriko dut? Orduan, bueno, hor, erabaki gorrak dira. Zatik, karo, hau, suposatzea hor gehatuko da, puska bateako ez da. Eta ez hori bakarri baizik, eta irakurtzen dunean jendiek hitz bat, ba, askotan abian dabilkiuna, galdu eta hobeste deu irakurtzen duna, ez da. Bueno, orduan hor, erabaki ja izan dua, edo getien erabiltzen dana, edo hobesten dana eta asko erabiltzen dana, eta gero, pentsatu nun, hiztegi bat indian. Orduan, azkenean hiztegi ja, garrantzi handia hartu du. Ia marrorriko hiztegi bat da. Eta da, hoxe, ba, zopiz hartu irakurtze zuenean, eta beste erabatea esate duenak, ba, ulertzeko zertan daia. Eta jasotzen azteko. Hoi, arazo bada, baina eraberian, aberastasun handi bat. Eta nik uste, liburu ontatik anabituta, aber, nola batxe edo noiz batxe edo baten batzuk astegean lan hori iten. Benetan iten, zetik ingabe dago. Eta da, jaso, oaindik bizik dago, oitana bizik dago. Baina imaginatu, tresna bat, landarien izenak, lan baten izenak, eguraldiakin lotutakoak, hizkuntzaldetikan ikaragarrezkoa aberastasuna da. Orduan, beste hizkuntza hori gaurreatuta daude, idazkeran, baina aberastasun hori dana galdu du, eta orduan guk badakago aukera hori jasotzeko. Eta gero beste alde batetikan, oinarrizkoa izan duzan beste gauza bat izan zen, liburua pentsatzia Euskal Herritik. Hau da, oain gazteleraz edo frantsesez dauden liburuk hartze balin batzuzue, baratzai buruz irakurtzeko, gehienak dira itzulpenak. Frantsesak asko dira originala, baina italianotikan eta ekarritakoak asko, adibidez, gazteleraz. Zeratikan, ba, klima, Italin eta Espainian, ba, tankera txukua, tankera mou txukua da. Baina, karo, Euskal Herrin, liburu goi hartze bali madeu, eta esate bali maigu, tomatia urtarrilean ere inbier dala, Sicilian egiten da bezala, ba, hemen elorri jo, izango deu. Orduan, egutegik, lanak, noiz egin eta oidanak egokitu ditut Euskal Herri, batez ere Euskal Herri Atlantiarra. Euskal Herri ezea esan momentu. Zatik, bueno, hemen dakagun ezaugarri garrantzitsuna da, mundun eurik gehiena egiten duen tokitako batian gaude. Hemen Amazonasen aina euri egiten du. Edo gehiago. Orduan, claro, hoi adibidez, ba, baldintza izugarri bada baratza egiten ari genean, hoi jakitia. Orduan, bueno, ba, esate dizu, eta egutegik, landare bakoitzakin egin behar dian lanak, eta bar, egokituta daude, ba, honeako egokituta. Bueno, hoi azteko. Jarri, lasa etorri, eh? Bueno, gero ja, liburua baitare, garrantzia eman egin baitare, erresa, irakurtzen erresa eta ulertzen erresa izan behartzuna bezala estetikai. Ba, bueno, ba, liburuak sartu behartzun begitatik, azteko. Eta ez zun izan behar Biblia bat. Testua eta, ez? Daizik, alderantziz. Testo txikik, motxak, gauza bat esplikatu behar denean, azita bukatu, urrungo garrafuan beste gauza batea pasa, dana tituluakin, hau da, moztuta, nabarmen. Eta horrek ekartzen du, ba, diseinuen ikaragarrizko lana. Ba, horri, bueno, ba, aziratik garrantzi handia eman genion, eta lana handia inda. Bueno, batzuk esautuko zuen, baino. Horren, testua badao, baino, garrantzi handia daka imaginak eta nola banatuta dago. Tokit jabado, eh? Bueno, eta ja liburua sartuta, jende pila baten laguntza izan dut, erabatea eta bestelakoa eta danetakoa. Goantzin izan ditutenak jarri ditut, seguru bat emataztu zaitela. Baina batzuk, azpimarratu nahi dut, batzun izena, porque, bueno, ba, sarreran ere azpimarratu dut, eta nik uste
bueno, beraien lan gabe inolare ez genduke liburu hau batea izango. Batetik Iñaki Izagirrek indu diseinua eta argazkigintzako lana eta maketazioa. Bestetik Markel Izasoain, honek Iztegin eta Ahozko ondarean lagundu dit, morto bat, hizkuntzakin lan egiten duen apar bat. Bestetik Arantxa Iturbe igual ezautuko zuek, kazetari ja Euskadi Irratian lan egiten du kultura arloan, bea idazlia da. Eta nik, bite hogei urtetan beakin indet irratin iteten programa hori, azte tartian egiten zanean, be programan egiten nuen eta beakin batean. Eta nahi nun baitare batzai emat beste batzan, azkenian batzain beste tokitako atarila da, ez da? Ba, eman beste jantzik izko bat. Eta literaturan ikuspegitikan, ba, bueno, ba, bea idazlia da, eta eskatu nion behai itzaurria itia. Eta gaina garbi esan nion, hau formaz liburu bat da, baina ez da liburu bat. Liburu bat netzako dira literaturakoak, hau da, batzan fruitu bat, horretik anu da berren atera dugu, eta ez Durangorako. Eta orduan, behai garbi esan nion, behai beria, bere parte hartzean nahi nula literaturan ikuspegitik izatea. Horretik hemen aipatu etenian beha jarri dut literaturaren ilargitik. Ez da mundu ontakoa beha, eta beak idazteuna, baino gure planetan ilargia bezala. Gero Argiako taldean, bueno, ba, eta bereziki, ba, Carlos Olasolo, edizioan da sustapenean egin lana eta egiten nahi dana, Unai Brea, zuzenketan, zer dut, karo, ni ez nahi zidazlia. Pentsa, zuzenketan zela nahi izan duen ez da. Dani Blanco argazki, Joseba Larratxen ilustrazioa eta gero antza inprimatzen. Danak txoratu ditut, gainean ibili naizelako etengabe. Orduan ba, gutxinez eskertu, ez? Bueno, eta liburun sartuta, garrantzia du baitare aurkibidiak, deitu idot baratza bizitzeko, bueno, titulu ez dut esan, bizi baratzea, hori esplikatu errek ez dago, ez da? Baratza da azkenean bizitzeko, bueno, seguruna era onena, baratza bat izatea. Garaian garaikoa garaiz, hoi, bueno, esaera da garaian garaikoa, baina baratzan garaiz ibiltzia oso importantia da. Eta gero beste titulo bat, askotan galduta gehatzeana eta azpin jarrietena eta da, eman eta hartu. Eman eta hartu, euskeraz esate dugu hartu eman nahan, ez da? Nik uste gaizki esate dut. Eta esan beharko gondukela eman hartua. Hau da, hartu eman baino leno, ez da gizia iritzi zaitu. Orduan, asko zegokigua da eman geho hartzeko, ez da? Eta batzan zesanik ez, zeo ze hartu nahi bali madeu batzatik, o emate deu, o elorri jo dakau ez. Eta ez hori bakarrik, eman da eman kortasuna. Eta batzak emateuna, eta gure lanan, guk emate jounan emaitza, ez da? Eta emaitza, ematia, frutua ematia, loria ematia, azila ematia, emia da, beti emiak emateu, baita landaretan egin. Eta horretik nik uste eman hitza emetik datorrela. Eta hartu, harrapatu, arra. Horretik egin arra atzea, eta emia aurrea. Eman eta hartu. Bueno, gero ja liburun sartuta esan dizuet, ba, aurkibidiai, batza bizitzeko bide txurra deitu jot, bide txurra nondi noa jun batza bizitzeko. Eta orduan hemen jarritut aldan atal guztik, ja hasieratikan garbi errez bilatzeko, eta ba, simorra nondo, pum, tomatia nondo, pum. Orduan, aurkibidea oikua baino zabaltxio goa da. Geo beste gauza bat, liburuzka hasierako liburuzka txikia izan behartu nua idatzen nunean, edo idazten egin ditzala, inun ingurun ba, batzakin harreman azun jendiai edo hizkuntzakin edo pentsatzen unak ba, iritzi bat eukiz ezakena ba, nola esplikatzen ditun gauzak edo ze gauza sartzen zian edo ze falta ikuste zuen. Edo. Karo, gaur egun bak, ikusi, orden horien sartzen zuen, akun oso horrexa da. Ba. Zukin biezun lana bestia eman. Orduan, ba, irakurri eta berze iritzen.
Eta orduan, ba, jende asko ez irakurri, ez ikusi janain, bueno, danez ditu, normala da mesela. Baina batzuk erantzun iteue, eta danetatik erantzuten jendeak. Eta batzuk, hizkuntzakin lan nahi zuen batzuk, bueno, hemen jarri nun kapitulo bada nor norekin. Ez? Orduan, landare bat, gu, claro, landaria gu bezalakoa dira. Orduan, landare batzuk gustatzen zaie ba, beste batzun onduan eotia, eta beste batzun onduan ez gu bezala. Orduan, jarri nun kapituloa nor norekin. Eh? Jakiteko, ba, zeinek zeini mese deite joan, zeinek zeini kalte aldamenean egon da, eta hoi esplikatzen zen. Eta horren, hizkuntzakin lan egite zuen hiru personak esan ziaten, euskeraz, landariak ez dira nor. Dia zer. Ba, aurki joi bezala, o lanpara hoi bezala. Eta, kago, ni zutan jaren dutza. Eta horren, ba ez pare, pentsatu nun, karo, ezken ni gaizki gotxuta, no. Ni pentsatzen, ja, idaztetela eta jendeak ulertze hula. Orduan, pentsatu nun liburu ban hasieran zehose jarri behar nula, ba, gero datorren guzti ja ulertzeko. Eta orduan, sortu nun olako kapitulo bat, hau, da olako uniberso bat bezala dira, ziz, beste toki batea sartzea zua zela, edo planeta bat, o nahi zuna, o bomba batzuk, o globo batzuk, nahi dana. Eta deitu nion, ezertan hasi aurretik. Eta orduan, esatet, ezertan hasi aurretik, landaria badia nor, badian ez. Eta beraz, hemen alaxe tratatuko ditugu. Ba ez pare, oitakon batek liburu hartze bali maure, ba aurretik jakiteko. Eta geho bat, gauza batzuk garbi esateko, liburua irakurtzen aztegean ean, garbi eukitzen. Horren, azteko esaten, gaur egun, irautzailea dan gauza bakarrenetako bat, banatza da. Koldo Izagirrek esateu, gaur egun, irautzailea, benetan irautzailea dan gauza bakarra da, lan aitia. Zatik, inork ez du lan ikiten. Orduan, ja lan aite soia irautzailea. Nik esatet ez ez, batza aitia dala irautzailea. Zatik, batza da lana, baina gainetik handa, elikadura buru jabetza, da lurrarekiko lotura, da osasuna, da bizitza kalidadia, paisaia kulturala. Orduan, hoi irautza zer da, hoi ez bali mada ez da. Geo, baitare, esatet, batza aire librean dakau gimnazitua da. Kuota ikordain du berri gabe, euskila hartuz, gitarrak lantzaitugu, gaina kalidadezko produktuak sortu. Eta orduan jartzen dut gimnazioko tabla guztia. Ze erremintekin lan aitezunan arabera, ze gitar lantzaituzu. Adibidez, atxurrakin, bicepsa, tricepsak, besaurriak eta bizkar. Edo eskobariakin, sorbaldak, bicepsak eta saietxak. Orduan, ba, taula guztia hor da kasua, batza. Gio baitare jaso nun Periko Legase egin ziren elkarrizketa bat oso politia egin ziren argian. Mar Legaz, anarkista, iparaldeko anarkista famosu horren semia danai. Eta honek izan zituen bi gauzan ere ustez oso importantiak. Batetik, jatia, ekintza politiko eta borroka iraultzailea. Jatia bakarrik. Eta ni beti esatean, nik politiko bat, jakin nahi detenian, benetan bere herrian alde da on, edo berri herriakin pentsatzen duen, edo gure kasuan, euskalduna bezalako egoera batian bizianak, benetan independentista dan edo ez jakiteko, nik galdetuko nioke ze jaten duen. Eta nun erosten duen jaten duen. Horrekin ja badakigu dena. Beste guzti ja perri da. Eta fijatze bali mazeate, oain ere gaur refleksio eguna nola da, ba nik aprobetsatukuen, ba refleksionatu dezagun ez da. Kampaina honetan, zeinek itzein du lurraz? Zeinek itzein du nekazaritzaz? Edo bizitza kalidadiaz? Edo osasun? Hoi ja, zuentzak. Bueno, hoi Periko Legasek esaten du. Eta baitare esaten du beste gauza bat oso politia, eta da, elikatzeko deun maneraren arabera egokitzen gera jendartera. Hau da, askotan pentsatze dugu, jo, ba, nik nire launak edo nire kuadrila edo nire inguru bada, ba, ez dakit, ba, pelota gustatzen zaigunak, ez? Edo gantxilua itia gustatzen zaigunak. Edo mendia jutegianak, ez? Zatik, mendia jutegia kuadrila asko. Nire ingurukoak juntatzekia beti antzea jate deunak. Bai, ez? Hau da, janda ean era moutxu batian itia gustatzen zaigun jendia elkartzea. Eta hori, karo, gure kulturan
oso importantia. Beste batzutan ez da importantia. Gio, batze bakoitza mundu bada. Bakizue, batzaite du hemen, eta hor, eta metro bateko tartia, lurra aldatzen da, baratza zaina aldatze bali ma da, ze esanik ez, baratza bakoitza mundu bada, unibertso bada. Orduan, ni beti esatez, baratza bat da daun gauzaik autobiografiko na. Baratza bat ikuste deu, eta esan dezakegu, illa euneko eun, baratza zaina nolakoa da. Ze lan ditetxu, nola da azkan inguruk, ze barazki gustatzen zaio, mikatzak gustatzen zaizkio, ogozua gustatzen zaizkio. Orduan, baratza bakoitza mundua da. Eta baratza bakoitza eskola bada. Esan dutena, ez da baratza bat beste baten berdina danik, inun. Orduan, baratza bakoitza eskola bada. Eta eskola hori sortu behar da. Egokituztoki jorta, klima horta. Geo, baratza arrotzeko moukua da, arrogarria da. Baratza bat, persona bat ekingo balu baratza bat, beretzako bakarrik, ama bosto gehi metro karratun, behar bierduna produzitzeko, bakar bakarrik urte guztin bierdun oxigenua produzitzeu baratza horrek. Eta bakar bakarrik horrek meheziko luke baratza itina. Hau da, arnaztu bierdun oxigenua produzitzei jo bat. Naiz eta barazkilik ez jan, mereziko luke baratza itia horreati bakarrik. Horren baratza bat eukitzea, arrotzeko moukua da. Zatik, baratza hemen, bakiu. Nola dan, eman, hau da, baratza emia da, emakumian lana da, beti izan du da, bastarrekoa, ez? Ipularra, ez da? Ipularra bakitzea zer dan? Bueno, ba, ipularra da, zoro badakaunian, harta zorua, o patata, oitea guazti nian, goldetzea di joan ean, bak izo, iripariak ute aurretik an, eta goldia atzian, ez da. Horren, el muga iristegian ean, iripariak ezin du pasa bestian terrenoa. Goldia aizkina nioek hartzeko. Horren, ba, giratu itea, han beste aldian berdin, han berdin eta han berdin. Horren, ertzian gehatzea olako, zati bat guria dana, baina ez deuna landu, hoi da ipularra. Horren, gizarti hontan, ipularra izan du da batza, eta emakumeak berdin, ez da? Ba, nola guain gizartian ordez, jendartia dan, batza zentrua bihurtu dira. Orduan, arrotzeko moduko gauza bilatu hori izkilegu batza. Eta geho bukatzeko, hemen esatik planetari ontako azkenekoa da, batza zainan laguntza lehonena dela kuaderno bat, hori da oso ikut. Kuaderno bat, urte pare batian apuntatze balima dugu, egin den gauza guztik apuntatze balima dugu, eukiko dugu gure baratzako enziklopedia honena. Baina apuntatu behar dugu dana. Simorra nolakoa da, ze landare ekarritugun, ze bariedade dian, noiz jarri ditugun, ilargila... Eta hoi, bezalakoik ez da. Inor, ez dizue launduko kuaderno horrekaina, batzan, etorkizuna. Bueno, geho, a ber, hau izan onlak, hau da hasiera. Orduan ikustezue, estetika bertzu, bueno, hori estetzen. Baratza ez da barazkik. Hau da, euskarazko baratza ez da erderazko huerta. Euskarazko baratza da beste gauza bat. Adibidez, euskaraz ez dakau hitzik esateko jardina. Lorategia asmatu dugu, baina da, invento ean engua. Baina hemen, baratza, goatze bali mazatek garai bateko baratza, baserri ondotakoak eta, baratzatan barazkiz gain, zeuden loriak, moztuta erraminetetan jartzeko, edo bertan usteko, zeuden, eta bueno, oainik askotan daude, zenda belarrak, usaiakiko belarrak, lokarrikiteko landariak, ritualetan erabiltzeko landariak, frutarbolak, hau da, gure baratza hoi dana da. Orduan, baratza hoi eukiberko genduke burun eta helburun. Zatik, horrek ekartzeu osasuna. Baratza bat zenbat eta bioan itzagua, zenbat eta osatuagua, orduan da baratza osasuntxuagua. Gaitz gutxigo eta barazki hobiak dugu. Orduan, hoire pixka bat, liburun hori reflejatu nahi nuen.
Gaur hon egin detena da, esaera zarrak, esaera berri, kanpoan dauden esaerak, bertsuak, bertso zarrak, adiez ba, otaino, motza, eta olerkik, bahatzan ingurukoa, lurren ingurukoak. Koldo Izagirre, Xavier Montoya, Josean Artze, nahi gustatzen eskiten poetak. Torun horrekin bete egin dere liburua. Pentsatzen, ba, bueno, ba, hornek, ba, dere ustez, bueno, ba, osatu ite dula, bahatzan egiten deula. Torun adibidea hau da. Olerki bat, bertsoat, eta dana testo txikik. Liburun sartuta, azteko oinarrik, lurra, ura eta argina, bueno, ikustezu, estetika. Lurra eta bere hiru emiak. Eme, pena bada euskeraz, emekin ez hastia lurra. Asmatu inberko dubitz bat emekin hasten dena. Zetik, lurra da hiru eme. Lurra da mineralak, hau da, azpin, lurran azpin dazkaun, ba, arkaitza, tupa, arbela, dana dalakoa, lurra handik sortzen ari da etengabe. Bigarren emia da materia organikoa, dala gainetik juten ari zailona, orbela dala, simaurra dala, hiltzen ari dian animalik, luarra, komposta, da, gainetik osatzen ari duna lurroi. Eta hirugarrena da lur horri bizila ematen diona mikroorganismoa. Hala, ba, bakteriak, virusak, arrak, txitsariak, milioika eta milioika dazkauna lurria. Horren, hiru eme hoien kombinazioa da guk daukagun lurra. Eta lurra da oinarrizkoena. Horretik aurren aurreneko gauza hori jarri eta hause bakarri da, baina lurra, lurrian pentsatu dugu. Askotan, gure burua jartzen dugu produktibidadian, ez da? Zenbat eman behar dit, edo nahi dut azkarrago, edo nahi dut handigua. Eta aztu itegea oinarrizkoaz, eta da lurra. Beti, pentsatze dugu, ni, adibidez, ongarritzen nahi naiz tomatiak. Tomatiai nahi naiz janaria ematen. Ba, ez. Aigea ongarritzen lurra, eta arek emango jo tomatiai. Oda, lurrian pentsatu behar dugu. Eta ez hori bakarrik, baizik eta beti pentsatu behar dugu, guk lurganean ikuste deun landaria bezain beste, oget jo do, azpin. Hau da, azpikua da benetan landaria. Horren, ua da pentsatu erron, horretik lurran garrantzia. Gero, ura. Horren, ura. Adibidez, lehen esan duena, gazteleraz edo frantsesez liburu bat irakurtze bali maizue, ura izango da premi bat, izango abaratzen, etengabe. Idatzi duenan buru neongoa, ura noiz eman, zenbat aldiz. Eta aldiz, gure ikuspegitikan ura arazo bat bestik ez da. Orduan, guk pentsatu behar duena da, ura nola kendu. Ura nola, aber nola leiten du dan askarren. Zatik, ura gehiagin da. Eta horren, adibidez bezala jarri dut, bahatzen hasi nahi duen jendiantzako, 8 landare jarri ditut, esan ez, hau, landare hauek ikuste bali matuzu, kontuz, porque esan nahi du, urasko da hori aldo. Horren asko zobia dezu, hauek ikuste ez dituzun toki bat aukeratzea. Bueno, lako... Gero, argila, argilare, bueno, ba, nahi eta nahi ezkoa da. Argila da landarientzako energia, horretik burruka hoi, hemen ikustea garbi. Zeinek, argila, zeinek garrapatu leno. Gero, ongarrik, ongarritan, bueno, ongarritan bi multzo daude, mineralak, hemen toki pare bat bado nahi bezue, Eseri nahi bezue alegin, ongarritan daude mineralak, ba, betikuak, kimikoak dianak, orduan hoi, fuera, hasiera-hasieratikan, eta hor, esplikatze de, ba, nitrogenoa, potasioa eta fosforoa batez ere garrantzitsunak zelan egite duen, eta gero batez ere karia. Karia. Karia da Euskal Herrin, seguruna, ongarritan kultura haundina duna. Oso zarra da karian kultura eta erabat galduta da. Eta horre beak adierazten du, hemen ura kentziak ze garrantzia. Kariak hoietan. Lurra lehortu eta arrotu.
Horren, bazekien lehen ura arazo bat zala. Eta, ez dakit goatzen zaten, baina gue amonak eta abertzen bat ureztatzen zuen baratza, ez da? Illa batez, normalean jarri berritako landaria bakarra. Horretik, ni beti izaten nik, baratzatan mangera galazin. Era bat, zedi da, arazo getienan iturri. Eta baratza parketan, hemen ere Hernanin egin da, eta beti jartzen da, aska bat. Eta aska hortatik kan regaderakin eman behar da ura. Hau da, ura kosta egin behar du. Pentsatu behar duelako arazo bat besteik ez da. Bueno, geokariaz aparte, ongarri organikoak, diala importantenak, lurrai bizila ematenak, hor, adibidez, simaurrak, ez? Ba, animali bakoitzan simaurrak ezaugarrik, ze dosis erabili behar dian, luarra edo komposta nola egin, ongarri berdia, ez? Ba, belarra azten utzi eta gero lurrai ongarri bezala emateko bueltan. Geo, lanak ematen dituna, hau da, ja lanak, baratzen inbierdian lanak, hasi ereintzatikan, nola erein, nola sortu azitegi bat, landariak nola sortu berdian, azitik sortze estian landariak nola sortzean beste era batzukin, eta gero ja lan nauzik, ez? Adibidez, lurra irauli edo ez. Honekin ikeragarrizko debatia dago. Aldatu eta zier aldatu, ureztaketa, jorraketa, lurreztaketa, azpikeitia, landaria lurra tapatu ertzaien edo ez, kimaketa, arbatzia, uzta arte. Eta uztan, landaria freskota nola bildu, eta jasotzeko nola bildu. Gero, ilargilan eragina, ilgorako, ilberako lanak eta ilgorakoak, eta egutegi biodinamikorako sarrera txiki bat, geo burua ustiak, hau kapitula oso importantia da. Baratzan sortu lehizken arazuak eta burua ustiak. Lehenengoak edozein tokitan gertatu lehizkenak, adibidez, izotz zurila eta izotz beltza, aizia, itzala, ura, urfalta, urgeiegila, janari falta, geo, gaitzak eta izurritiak, gaitzak eta izurritiak sarrera baitare garrantzitsua da, nundik sortu lehizken gaitzak. Zatik askotan pentsatze dugu, ba, nik arazo bat ikusten dut, ezta? Eta guten ez konpontzea, sendabide baten bila. Baina aztu itegea pentsatu behar dugula nundik datorren gaitza. Zatik bestela etengabe ukiko dugu. Iturri ja konpontzen ez balima dugu orduan. Nundik etorri lehizken arazoak lehenengo. Eta gero, zer da gaitza bat? Eta gaitzen nagusi, gorriña, erdoia, zurinak eta usteldurak. Zer da izurrite bat? Eta izurrite nagusi, ba, zorrila, elbitxurila, nematoduak, kakolak eta bariak, satainak, luartzak, satorrak, arrak. Gero, arazoai aurre egiteko, arazoai danai aurre egiteko, sistemak. Lehenengoa, txandakatzia, hau oso importantia da. Batzan, landare bat eukideu, eta horren ondoren zein jarriko dugu, toki berian. Taulena deitzen zaio hori, zatillo hori. Orduan, zatillo hontan, taulen hontan ze jarriko dut. Ba, adibidez, orain ilarra dakaten tokin, geho ze jarriko. Berdin da tomatia jarri o letxua jarri. Orduan, txandakatze sistema. Orduan, sistema hori da, sekuentzi bat, sei landare klaseen sekuentzi. Lehenengoa da beti, bueno, lehenengoa, sekuentzi bada, orduan gu aztegeanetik aztegeala berdin da. Baina lehenengoa beti esate da, leka ematen duen landaria, ilarra, baina, babarruna, batez ere, txetik hemen dilistak eta hori guazti egiten, baina hori gira importantu. Gero, hauek itegue lurra nitrogenoz osatu. Bakteria batzukin itegue tratu bat, lurrazpin, apopilo hartzetue eta bakteria horik aidian dago nitrogenua lurrea ekartzen du. Eta landariak nitrogenua behar du. Eta nitrogenua batez ere emateo berdia, ostua. Orduan, behak egon diantokin, lurra nitrogenoz osatuta gelditzea. Eta dibidez gure amonak esatezu, ilarra egin deun tokin, geho bainaik ez jarri. Eta karo, lurra nitrogenoz osatuta do, eta berriz ere lekadun bat jartzea balima deuan, bere apopilo hartzetun bakterioik ezingo guela nahondon. Baina etorrikoa erdipurdi.
Eta aldiz lur hortan nitrogeno asko dakau eta nitrogenoak esan duena hostuen bat. Orduan, hor jartze bali madeu, letxua, espinaka, azelga, hostua aprobetxatze joan landaren bat, asko zindarra hundiguan etorrikoa beste toki batian. Orduan, lekadunan ondoren beti hostua emateuna. Hostua emateunan ondoren fruta emateuna. Tomatia, piparra, berenjena... Frutan ondoren sustraia aprobetxatzen dinona, ba, azana joa dibidez. Gero, errebolla aprobetxatzen jauna, porruba, tipula, baratzurila, eta azkenian, tuberkulua, patata. Horro noi izango ditzake zirkulua. Ez da azkau zeiak inbierrik, baina beti saiatu beharko genduke ondorengua jartzen. Ez bintzat errepikatu inoiz ez, eta albalima da ba, beti hiru bat pasatzen. Bueno, hori da txandakatzia da itzeten. Gio, lehena esplikatu izetena nor norekin famosu hau, orduan, ze landare zeinen aldamenean eta zeinen onduan ez jarri. Zein jarri eta zein ez. Zeinek elkarri mese deitegen da zeinek elkarri gaxki. Gio, bahatzan jartzeko landare lagunak, hau da lehena esan detena, ba, bahatzan barazkin onduan, ba, eukitzia, adibidez hemen daudenak, ez da, ba, usaidunak, sendabelarrak, hoik danak mese deitegen. Gehienak itetue gaitzak eta izurritiak usatu, eta beste batzuk itetue bere ganatu. Adibidez, kaputxina, ez da egit bada honen hemen kaputxina, baina bueno, igual da, kaputxina, jartze bali madeu eskina batian, kaputxinai, bea zorritiai asko gustatzen zaio kaputxina. Orduan jungoa kaputxina eta azelgata ez da. Eta beste batzuk ingotue, ba, adibidez, albakak ingo usatu. Orduan, bueno, ba, laguntzailea ditugun landarioin zerrenda eta bakoitzak zeiten duen. Eta gero ja, sendabidea. Sendabidetan, lehenengoa landarian urak prestatzeko lau sistema daude, bada beratzia, hau da, hartu landaria uretan utzi eta urrungo unean uroi erabili, tratamentu egiteko. Bestia da, irakinak edo fermentazioak, eta da, landaria jarri uretan, 15 egun utzi usteltzen, 100 batituz, eta orduan hoy dia purinak oso fuertiak, hoy rebajatuta tratamentu egiteko oso nadia. Eta gero bestia da infusioak edo egoskinak, dia, bueno, ba, egosi denbora asko, denbora gutxin, kamamilan infusioa prestatzen den bezala. Hoy, bueno, sarreran orokorrian esplikatzen nola inoi eta gero ja landare bakoitza nola erabili behar deun, eta ze dosisa eta ze zertako. Bai, ez ba, batxuia, soldabelarra, garua, asuna, azeri buztana, hoi bakoitzakin formula, hainbeste gramo berdetan, hainbeste lehorretan, eta ontako. Gero, etxian, egitea dazkagun beste erremedio batzuk, gaitzantzako. Eta dia, salda bordelesa, bak, kalda bordelesa kobre sulfatuan ordez erabili behar dana ekologikoan. Naturalako adarako, eta da, sulfatua kariakin naztu. Eta nahi bali madu etxian egin, egin dago formula. Eta geho, bikarbonatua, esneki, propoleua eta lur oxigena. Hau da, hau dia dana gaitzantzako. Irratin entzute bai azur beti esango dizuet, gaitzantzako tratamentutan beti esnia naztutzen. Oso importantia da. Oain hau, bueno, oain dela urte batzuk ja deskubritu zen, eta guain ikerketa asko egiten ari dira urrosigenatuekin da bikarbonatuekin berdi. Naparruan bat izan. Eta asuntua da gaitzak gehienak 10-9 dira ontuak edo perretxikuk sortutako. Beste 10-1 dira ba, bakteriak edo virusak sortzetu. Baina gehiena dira ontuak eta perretxikuk. Eta ontuak eta perretxikuk noiz indartzeia, ze egoeratan. Humedadiakin eta temperatura epela o beruakin, ezta? Baina, orduan, guk perretxikoi kontrain nahi bali maileu, bi baldintza bitako baten edo bilan kontrain dierko benduke. Karo, guk baldima gaude mundun euri gehienetako aiteun toki batian, ura kentzia importantia bali ma, lehortzia importantia bali ma, temperatura hilotzia interesatzen zaigu, ezta? Orduan, berua ez deuken duk. Perretxikoi kontra egiteko inbierdona da, humedadiak egin. Orduan, humedadia, karo, bakizu, gu gaude
euri asko iteu eta humea dira tope, ez? Orduan, landaria lehortzia da interesantia. Gu neurtuko genduke hemen dao, ernazten aian airia o kanpuan dauna berdin da, milioika perretxikun espora daude aidian, humedadia nun gaon zai angeatu eta garatzen hasteko. Perretxiku, ba, bere lizuna garatzen. Guk hemen uste bali madu ogikoskor bat o naranja bat, baki hori lizun dute, ez da? Ba, hori. Eta horren landaretan berdina gertatzea, landaria ezia bali madu, landarian azalan gainean espora hoi gehatzeia eta lizuna sortzen hasten. Eta zauri bat bilatzen dunean, po, barrua eta ja gaitza hori ez duken du. Orduan, guk egite dugun tratamentu beti izan behar due azala hoi lehortzea. Oda, guk azala lehortze bali bat joan landariai, perretxiko antzako ez da interesantia. Eta ez da angeatuko espora. Eta gehatze bali bat ezin da garatu. Horretik erabiltzeia produktua. Ez ni adibidez, inoiz, eroi bali bat zaizue azalan gainea, pixkat lehortzen uste bezue tiratu itegu esniak. Eta hoi da lehortu itegula azala. Eta landaretan berdin. Horretik han tratamentu egitetu nean beti esnia naztu beharko genioke, eh? Gaitzan kontra egin. Landare iztiok alde egiten? Ez. Ez, zetik. Baina beste humeda dedo hemen. Hau da, guk beti lehortze deunean, pentsatu behar dugu, gure bantzako landarian amarretik behatzi di, mese deitu nahi. Eta berdina iteu bikarbonatuak eta urro oxigenatuak. Eta hori ma, bueno, hemen azaltzen dira. Gero, insektizida naturalak, orduan ba, nimolilua, bazilusak, eta gero, netzako oso importantea dana eta formula ez da magikoa, baina oso magikoa. Tabakua eta jaboia. Netzako jaboia da insektuen kontra higienean beti, nahiz da produktu kimiko onak erabili, jaboia beti naztu dut. Jaboiak egiten duna da, insektuan ezaugarri garrantzitsuna da barrun eskeletoik ez dakela, gu bezala. Baitzik, eskeletua dela, bea, insektua bea, kanpotik, imaginatu, pelota bada, globo bada. Horren, kanpoko azala hori dago horra. Gu gartzea dilema dugu kakalardo bat, o arkakoso bat, eta zanpatze bat dugu, iteu krak. Buskatu ite dugu eta zanpatu itea. Orduan, insektun alde fuerti esango genuke hori da. Oso azkarru garitzeia eta kanpo, barrun eskeleto bat inbierko balueke, denbora asko biharko lueke. Eta adibidez, horri batek, ba, urte batian, eukiditzake, sei belaunaldi. Orduan, azkarrazteko sistema hori da. Eta eskeletu horrek daukana da kanpotikan babes bat, grasa bat, koipe bat daka. Eta orduan guk jaboia botatze deunean zeite dugu, koipioi kendu. Ba, jaboiak harriko eite deunean ez zeite du. Plateratan eta grasak kendu, ez da. Ba, insektuei di berdina eite dugu. Guk tratamentutan askotan nahikoa litzateke jaboia botatzea insektu gehienak hiltzeko. Zatik ite dugu koipioi kendu, eta orduan koipioi kenduta, ba, etengabe humedadie galtzeue, ezin due ondo arnastu, euskileak ematea bali maia erre ingo dia, eta bar. Eta eraberian gu, ja, tratamentu bat iten nahi bali maia, kasu honetan tabakoakin, oda nikotina gotatzen, nikotina grasa horren gainean gehatuko litzakena, grasa kendu ezkeo, barrua sartuko zaio, asko zarexan. Bale? Bueno, gero ja... Jakoba, hor, tabakoa aditu dut nik ekologikoan ez dela onartzen batzuetan, beste intzekoei ere kalte egiten aldielako. Bai. Huri badu puntzik ero... Bai, eske, tratamentu egiten nahi gehanian beti pentsatu behar dugu intzektu hornak akatzatxun bezala txarrakea akatu ingotu bai. Eta jaboiak igual. Berri. Orduan, karo, hor klabia da, momentua, adibidez, batzan, azik eta adibidez, tomatian kasuan, imaginatu ez, ba, fruta bilatzen nahi geha. Orduan oso importantia da polinizazioa. Orduan gu tratamentu baiten nahi gehan momentun, etengabe hor balima da behiltza erliak, ba, erliak eakatu ingotu. Orduan oso importantia da momentua, ba,
eta gero jaboia aipatzen da potasikoa. Bai. Eta bueno, orain ikusi dut holako de edozein lekutan, bueno, etorrita lortzen aldela, baina pasen astean egin duen tratamentua eta bila da potasikoa ba denda arruntetakoetan neutroa eta potasikoa eta bai. Txinbo eta lagarto eta hori denak sodikoak dira. Bai. Hor badago aldea handia ero obia da potasikoa. Baino sodikoak egiten du lana. Bai. Nik lagartu gine egin nuen eta zorria... Bai, garbitu da. Bai. Bai, hau da, klabia da jaboia izatea. Orduan, jaboia sortzen da, saponifikazio prozeso batian, eta orduan, hori itea da kau, normalian sosa kaustikoak egiten da. Hmm. Eta hori da, sodilua. Gertatzen da sodiluak, karo, azkenian hori danak lurrian burkatzen du, ezta? Orduan, sodilua lurrian ez da oso ona. Eta oso gutxi botatzen dugu. Baina potasikoa, hau da, sosa kaustikoak egin berrean, potasioak egin bali madeu, saponifikazioa, geho potasio kondarroik lurrian ongarri dira. Obia da beti potasikoa. Jaboi potasikoa, jaboi beltza, hoi dia onenak. Gero, txinbo, eta zer espali bakazu, fairi. Bi tanto, azkaren klabia da jaboia, trasak entzia. Baina, karo, fairi, edo lababajilaz bat erabili behar dugu, bi tanto, nahikoa da. Bueno, gero urrungo kapituloa izango ditzake ja, laburpen bat, orduan arazoa dakauna, arra edo luartza edo zer dakau, ze landarekin tratatuko duguna, atzea bihaltzen digu. Gero, lagun kuadrilla, haure oso importantia da. Batzan gure lagunagrian kuadrilla, batez ere txorik egaztik, oso importantia da. Horratikan batza anitz horren garrantzia ez da. Garai bateko batza zertik zian osasuntxuagoak, ba, hau dana gendulako. Trikuk, ziraonak, txorik... Orduan, hoi danak gure kontratuak kontrolatzetue. Orduan, saiatu beharko goinake hoi danak erakartzen. Adibidez, eta txoritan, edegaztitan, bueno, liburu bat idatzeleke horri buruz bakarrik, batzako laguntzaileak. Baina hemen adibide batzu jartzen dut. Adibidez, iskinosua, guantxe puri-purin daola, kabik inda, famili batek, udaberri udara sasoi batian, kabialdi batian, milioi erdi bat insekto jaten du. Iskinosua, famili bi nauzik. Milioi erdi bat, zorri, eltxo, elbi, arra, txitsare, bikote bate bakarrik, pentsatze garbitasun nahi. Horren hori oso importantia. Eta, bueno, gero, ba, bueno, pila daude. Amona mantalgorrik, ipurtargik, hori danak, mesede eta ze mesede itegu. Eta gero, kapitulu bukatzeko, eta hau izangoa seguruna hemen jendeak, kartoi bat edo paper bat jarrita beti markatuta eukiko duna, eta da urte osoa batzan. Orduan, hilebete, ze landare erein behar deun eta ze aldatu behar deun hilebete bakoitzien. Eta hemen bai, bertako esaera zahar batekin lagunduta hilera. Adibidez, ekainian, zelai txarrenak ere, ekainian belarra. Zelai honak, maiatzian ematu behar, horreneko belarra, ezta? Txarrenak, ekainian epizatu. Bueno, ba, hemen esaera, bertako esaera zaharrak hilebeti lotuta. Honeaino da, gauza orokorrak, ba, gaitzak, lurra, simaurrak eta bar, eta mendik aurrea da, barazki. Orduan, barazki bakoitzan, fitxa bat. Fitxa bi horrikoak dira, barazki bakoitzanak. Adibidez, aza, aza jendia. Aza desberdina, ba, aza gorrik, repollua, buruk, danak batean. Beti dago, sarrera bat, sarrera hortan, esplikatzen da, nondik dator landari hoi, izen zientifikoa nondik datorki jo, hau da, landariai buruzko pistak. Ez da berdina, landare bat, Brasildik etortzia, o Sudafrikatik, edo Errusiatik, ez da. Orduan, ja landare bat nondik datorrenak, gauza asko esan beharko lizkiguke. Gio, izen zientifikoare jartzen zaie normalian zerbaitengatik. Edo forma batengatik, edo ezaugarri batengatik. Orduan, histori jau, ba, honek ja, belarrik tente jarri hor dizkigu. Gero, oinarrizko premik,
honekin ja erabaki beharko genduke, barazki jaune batzako egokila dan, o ez. O, ikerarrizko lanak hartu ditut eta hartu ditut. Adibidez, esate bali maua, euski galdatan bizitzia gustatzen zaio, eta gure batza barditzalekoa da, o alderantziz, igual gustatzen zaio itzala, eta gure da, ego betian, ez da? Bueno, gero, noiz zer lan, hau da, noiz ereiten dan, eta erein ondorengo lan guztik, zenba denbora ziar aldatu, nolakoa danian, arbatu behar da, ez da arbatu behar, lurreztatu behar da, jorratu behar da, ez da jorratu behar, usta arte. Gio, usta, gio, gaitzak eta izurritiak, zein arazo izan ditzaken, eta aurrea joan beharko genduke, urten bidean bila, gero nor norekin, orduan hemen ja bakoitza, zein du kuadrilla gustokoa eta zein ez duen ikusi duen. Eta gero, eta hau seguruna izangoa, baratza, ja, baratza dakan jendientzako, onena trikimaino. Hau da, askotan, landari horren oinarrizko gauza baina importantegoa da, trikimaino jakitia eta truku. Orduan, ba, landari bakoitzai buruzko, ba, harrapatu ditutun guztik, batian da bestian entzun ditutenak, ikusitakoak, eta... Adibidez, ez dakite, hor, ez tezu, ondo ikusiko, baina hemen dago, aza sail bat, gainean garo osto badakana jarrita. Buru bakoitza garo osto bat. Eta argazki jau gaina ateata do, hemen txe. Eta garo ostuak egiten duna da, bakizu, arrak nola jateun aza, ez da? Arra ugari ja izate du gainean. Bueno, ba, hoi, tximeleta bat etortzea, arrautza jartzetu eta hortik sortze di arrak. Bueno, ba, tximeleta horri, garuan usaiatza jo gustatzen. Egun gu, garo osto bat jartzea du gainean, aldamenekoan azatakun. Eta holako trikimailu. Eta bueno, landare bakoitzak bi horri ditu, tomatiak ezik. Tomatia ja bihurtu deu, gure batzatako erregina bihurtu deu, eta ari ja lau horri eman dizkiot. Eta lau horri joitan, trikimailuak dia horri oso bat. Trikimailu pila bat dago, tomatia hilan. Eta lehenengoak, katu baten argazkilean. Lotzezue katu bat tomatia nola batxe? Ez? Euskila. Katu bat non nite eusi ez da? Non nik asmatu indetesa era bat. Nola batxe esateko. Katu bat si ez da non, tomatia han. Bueno, katu bai gozatzen zaio, euski berua, gozua, lurrarrua, lehorra... Hau da, pixkat, nena de pixkat bali mado, katu bai ezta izango da. Eta tomate ere, hoxe horretz. Orduan gu batza da bali madak hau, katu bai beti han ite eusi ezta, han jarri tomatia. Azteko. Eta geho, adibidez, ba, tomatia gaitzai aurre iteko, ba, landatze deunian, zuluan azpin osina jarri. Geo, lehenengo ureztatketak itxasteko, ba, osinan urakinin. Orduan, ba, dana olako trikimailu dira. Hor, lehen esan duzu txandakatzearena, sekula ez errepikatzea. Eta nik libururen batean irakurri dut, hori, aldatzea ze garrantzitsua den, baina irakurri izan dut, tomateari gustatzen zaiola errepikatzea. Tomatea errepikatzea? Nik ez nuke inoiz errepikatuko, aldala ez erre. Aldala. Zatik, adibidez tomatiak ez oso exigentia da elementu batzun da, ez? Ba, magnesioa, hau da, potasioakin lotutakoak, fosforoakin lotutakoak, eta geho mikroelementu batez ere magnesioa, molibdenua, zinka, eta hoi dia, hain justu tomatian, guze bilatze du tomatian. Bueno, batzuk bilatzetue kiluak, ez da? Baina netzako importantia da usaila, koloria eta saboria, ez? Hiru gauza du bat ezen. Hoik ematetue beti elemento, mikroelementu txikik. Torren gu tomatia egiten nahi bali magea, toki batian... Bai, nire, raro egintzitza da horretik. Igual tomatia hundik emango eskintzue, baina arbeia gaten nahi gozea. Sabori gabe, usaili gabe... Orduan, batez ere hola gauza bitxik dianak, eta frutak oso bitxik dianak, piperra da beste bat.
Iparra etengabe errepikatzen ari bale magia toki batia. Ai, ez hori gertatzen ari da momentu hontan Ibarrako piparra produzitzen jendiakin. Claro, zu zail badakazu eta hua dakazu, ez? Ta, indain, ba, piparra alia badakazu, baina. Sabore gutxi. Orduan, asko zehobia da aldatzia, asko zehobia. Bueno, ba hoxe, orduan, olako 36 fitxa daude. Gero, beste kapitulu bat eman diet, belar finai di. Belar finak beti india baitare batzan, perrejila dala, milua dala, menta, albaka, oreganua, orduan, bakoitza ja fitxa txikigoak, baina nola ugaritu, nola landu. Geo, bukaeran lehenu aipatu detena iztegila, hau garrantzitsua da. Eta iztegilan ondoren, liburun aipatu dian landare guztik. Orduan, beltzez azpimarratuta daudenak, dia fitxa badakenak, barazkik edo belarrak, edo belarfinak, eta azpimarratu gabe daudenak, dia, edo laguntzaileak dianak batza ingurunda erabili ditunak, o senda belar bezala erabiltzen. Danak bere izen zientifikoakin, hau nire ustez oso importantia da, zatik, bueno, ba, gautza bada hemen jartzen duna, baina honek izan behar du baitare gehiago jazteko gogua pizten duna, eta orduan ba, izen zientifikoakin, beste edozein kulturatako edo beste edozein hizkuntzatako informazioa iristia da, badako. Eta horria, ba, zein horritan aipatzen den landarioi liburu. Eta gero bukatzeko, liburua ateratzen bidelagun izan du ditugun guzti. Orden alfabetikoan jarrita. Orduan, Usurliko Baserritarren Kooperatiba, Baserritaldia, hau da Gipuzkoako Konsumo Elkarteetako elkartien elkartia, Donostiko Udala, bere kompostan kanpainakin, Ekogune, hemen bertan daukaguna, ba, ekologikoan aldea idan Kutxa Fundazioko elkartia, Endanea, Hondarribiko Garden Center bat, Enek, hiru probintzitako baserritar ekologikoan elkartia dana, Gipuzkoako Foru Aldundia, eta gero bukaeran gureak eta Karabeleko. Karabelekon gaude gaur, ba, nire ustez oso importantia da hauek gukin lan itia. Zatik, hauek aidia nekazaritza ekologikoan alde indutena pustua kalidadia eta bar, barazkin produzioa eta gero hoien bidia segitu ba, eraldaketa, transformazioa, sukaldaritzaino iritsiz, baino baitare kalidadeko jendarte baten bila. Eta da, ba, ez gaituekin eta lan nahi da. Eta hoxe da, eta hoi bukatzeko esan, ba, hoxe, ba, asmoa zala batetikan ezer ez dakin jendiantzako liburu bat izatea ba, azteko, oinarrizko gauzetatik hasi eta nahi deun arte komplikatzeko, baratzan dakinantzako baitare ba, osatzeko jakintza hoik eta beste toki batzutan eta beste jende batek nola ideun da esanez eta emanez. Eta baitare baratzik egite ez du nantzako. Azkenean baratza da gauza ez dakit eder bat, ez da? Eo zinentzako. Eta orduan ba, irakurri, ikusi eta bueno, ba, jakiteko gogua piztuko duen fruitu bat. Eta hoxe da. Hortik aurrea ja, zuek esan gertu zuen. I urtrago bat ingo nik, oso arrexa da, sare bajarri.�📰└
Bai, bai, bai. Honena da sare bat. Adibidez, Illarrai, ba, egozin sare, bota gainean, nahikoa da, nahiz da azula hondikoa izan, eh? Adibidez, Illarrai behai jartzen zaion plastikozko sare, hola hondikoi, hoi nahikoa da. Beste batzuk itetue, pitak jarri, gurutzatuta. Orduan txori juten hasteia eta topatzeia beak ikustestuen zehosekin eta ez dira gehiago sartzen. Makilak nola jartzetugun, bai adibidez lekantzako o ilarrantzako, ba, pita ola sare antzeko bat jarri. Beste batzuk ditugu, zapela hitza baten figura jarri. Ba, eta horrek oso ondo funtzionatzen, hemen du. Gua zintzili jarri eta abitxu bezala. Bai. Tartian alegita. Nik beti letxu bao eskarola. Nahi bezu baita ere oso askar eta zeitu nahi proletxatzen zua jarri ditut eta tipulina. Baita ere. Baita ere. Baina, karo, tipulinoi txikitan kamio urretu zu gehan. Zer, tipulatzago oso importante da euskilea gondo egan dian. Nola, andari handitzen dukoan eurren, baren kalte. Bestia oso erraixetortzena da errefautxua edo rabanitua. Rabanitua, inda, hogeita marreunea ja jatia bado. Edo bestela espinaka. Baina, karo, espinakare inbierko zen duke txikila danian landare osua atea. Batzu, otxura dugu hemen normalien espinaka ostos-osto jan, ez? Azelga jate dugu bezala. Baina, ite bali mesu adibidez, hilera bat hartian, ba, geho, osu, landaria osua atea. Oso osoik atea eta jan, txikila danian. Bai. Igual gehiak egin gabe, antera beharra, txikitan antera beharra, baina bueno, nahi. Hoi da beste tema bat hemen, eta uztan kapitulua normalian ez litzak esplikatu behar, olako goza, baina ba ez pare, eta inoiz bat zain ez du lantzako, hemen otxura oso txar bat dakau, eta da landariak haundik iten uste jula. Osea, dakau mania bat gauzak haundik, azkar. Osea, dana dakau konzepto industriala. Zorun, letxu bat jamiar genduke, hola. Hain errexe etortzea gaina, hain problemik ez dio emango. Haunditzen hastean ean, bebetik eosten, usteltzen, karo, zorrik orduan jutea. Orduan, otxura hartu beharko genduke gauzak txikiguak, xamurraguak, finaguak jaten. Eta karo, gehoz egertatzea, letxu bok, haunditxu intzeskin, hok jaten nahi naiz, eta bestiak guri daudenake, ez ditu jaten hori dazketelako, eta haike zartu. Txikila. Ba, ba, ba. Baina beti ostua aprobetsatzen zaino zerbait, do bestela ez dizu rabanitua. Nik saria jarriko nuke, eh? Ba, eh? Ba, ba, ba. Ba. Liburu ba... Zema balio. Oi horrek nitzen. Ubeta iru. Eo zein liburu den datan eoten da? Hemen markau, eh? Baina bai, eoten da.
Eske diruik ez behinite, Karlo. Errefa txikia aipatu duzu pare bat aldiz, hori horra aipatzen duzu, ni begira gona ja liburuari auturuz da. Eulitza hori ostoa dena zulatzen diona. Eta ez du paratzen zer egiten aldean. Baina berdin da, zait, arek atakatu duneako jajatia badakazu. Nahi. Porque txiki-txikitan ez du atakatzen, atakatzeu ja ostua heldua danian. Bai, orduan horri ez zailo kasurik egin bat. Nik ez duke, eta bestela nahi bezu jagoia. Ja. Horri ere jagoia kalte egiten dio. Bai. Ez irakurren nire izena, ezken niri aste batetik bestera dena zulatu eta agertu zait. Bai, baina, bueno, lasai jatia bakazua. Bai, bai, bai. Eta handik anazte beteare guen dike hongoa, esan ez du landaria galtzen. Sustraiari berari gero ez dio eulitza horrek zulorik egiten, beste bada, ez? Beste bat. Hori da arra, gina. Hori da zanahoriaren... Arra. Lurra goldetziakin. Bueno, lurra goldetziana oso debate importantia da. Azkenean, lurra... ulertu behar dugu lurra da bizik dagoen gauza bat, eta geruzaka antolatuta da ona. Horren dakau, lur beltza. Agiz hemen, ateatze bali magea, hemen lur beltza izango metro bete, o metro terdi. Ez ba, herri joan herri berak dia, ez da? Orduan, ujalakin, ba, bailara guztiko lur honenak hemen bukatzeu, ez da? Orduan, hemen pixkanaka, ba, lurrak geota hobia, eta lur beltza ondila daka guztu. Baina, adibidez, nire etxian, lur beltza 2 mm da. Geota guztina, eta geota tupa. Orduan, segun eta ze tokitan, kapa hoik eta sistema horrek funtzionatzeu, ba, bintzak era batea, ez da? Garbi euki behar dugu, lurran garrantzitsuna da bizik eotia. Lurra bizi balima da, hor bitxo asko balima daude, kimikoki, hor irakinaldi eta prozesu asko gertatzen nahi balima dira, ordun da hobeto biziko dira landaria. Ordun, hoi errespetatzeko, bitxo batzui aizi hartzia gustatzen zaie, beste batzui pixkat eta beste batzui batez. Zer, badaude bitxo asko, oxigenoakin, hil ingoliakena. Orduan gu goldetze daunean zeite dugu. Aizia nahi duna azpia sartu eta aizia gustatzen zaiona gainea atea lurra hil. Neurri bat. Hoi alde batetikan. Eta gio beste alde batetikan lur txarrak. Ez nire etxian goldia sartze balima dugu, tupa ateako dugu gainea. Ez buztina bezik, tupa ja arritia ateako dugu. Orduan hoi hona alda. Orduan, hoi da alde batean kontutan eduki behar dauna. Orduan, adibidez, hemen, nik hemen goldetze bali madet, herribera hontan, bai naiz, metro beteko kapa beltz hortan, hau giratzen, bueno, ez da gaizki, ez da. Ba, lurroi dana dalako, arrua, beltza, bizik da ona. Orduan, segun ze tokitan, ona da goldetzea. Beste alde batetikan, leheno zeitezan, beti pentsatu behar dugu, leheno zeitezan. Igual, ba, hortik irte midea bada olako. Leheno nola giratzen zuen lurra? O giratzen altzuen? Laia gintasun ziren, eh? Laia. Laia ze lan iteu? Claro, lur beltzian sartuko zu sakonian, baina nire etxian laia sartuko hau la, eh? Orduan, laia da sistema ona. Zati, lur bakoitzea egokitzen da. Zuk indarra hundi jaukiko zu baino, tupa ez tezu jirako, laiakin, eh? Orduan, laian kontzeptua jo miarko gineke. Giratu, baino lurrak nahi duen edo uzten duen tokian. Edo ez giratu. Zer gertatzea? Goldian inventua etortzea. Goldia, Euskal Herrin bi golde daude. Bat da, betikua, txango genduke. Bi iru mila urte dituna, eta guen dikan museotan da askotan ikusiko ezo, eta olako makil bat, eta geho beste makil bat ola sartzeana, eta puntan olako besabe txiki badakana, txapa bat, eta horren hoi, ba, manduakin, oirilakin tia eta, ba, giratze gola, bakarrik
axalian, dijoa, ez da sartzen, 40 cm. Eta gero dakau, oain ezagutzen den goldioi. Beste labana bat bezala da. Goldioi da eanengua. Hoi da, 19. mendeko invento bat, alemana. Horon, alemanin ze gertatzea, alemanin lurra gelatuitea. Orduan, karo, neguan bukaeran, galagardua ean nahi balimo urte guztin, galagarra egiteko, zenbat eta lehenoin, hobe. Orduan, karo, lurra gelatuta balimado ezin duein. Orduan, itegue, goldetu, giratu eta arrotu, eta orduan, orko gelak leheno urtutzea. Baina, areako oso teknika ona da, baina gurian, kalte itegue. Baina nola alemanak iteguen, ona da. Eta gu, mandua bezala. Orduan, lurra irauli edo ez, nik esango nizuke, ez irautzeko. Axal-axalia landu, hau da, guk baratzan imitatu beharko genduke aldan guztia natura, gu naturan berdina gertatzen da. Ez da, goldetzen ezerren naturan, eta landare guztik etortzeia, azteia, jaiotzeia, eta geho, lan aldezen gutxi nahi. Orduan, nik ez nuke goldetu. Oain, ja, geho, bakoitza... Osea, egokina izango litzake, axal-axaleko lan batitia, ba, aldatu birba ezu, o erein birba ezu, ba, hoi errestuko izuna. Beste gabe. Hau da, gu irutzi zaigu, ingea makinatu ingea. Hau da, goldiak horrota bat horra, aldan sakonena sartu. Zer, landarian zainak, otxuta daude lurrian. Zer, lur naturalian. Ez da, arrogo egon biherrik ez da, Eta horrek laguntzen du neurrin, Zain dut, ez dala gehiago arrotu deulako ez da hobeto etorriko. Osea, arrotze hori izan beharko luke gehiago betiako gehatzen den lan bat, adibidez, ondarra botatzia, karia botatzia, zurtako hautsa botatzia, horre bai arrotze du lan, baina arrotzeu naturalki. Baina guk arrotu, rotabatorrak egin da, bi euritan, ua jundaia bere tokia. Nik uste lehenengo aplikatu edula fizika. Energia lan gutxina gaztatzia, lan beha iteko. Eta gero pentsatu, ezke gauzak itetu beti online da, gezurra galanta, porque beti hitza ez da existitzen. Zaten, zoi, goldia, guk ezautzen den goldia adibidez, claro, beti olein da, nola beti olein da. Ea nungua da eta goldian inventua. Orduan, gutxinez, inbier ditugun lanak, zalantzan jartzen ikasi inberko bendu. Eta hau da, debate bat oso importantia, Hau hasi da, permakulturakin, eta... Entzun dezu esan detena, ez? Ba, nire hitzu ja hoi da. Hemengo goldia dia, naparrak, igualak. Bai, baina hoi ez da golde lurra giratzeuna, Horrek azteko ez du giratzen. Iteu, zulatu eta hola. Buelta ez. Buelta emateu, arado de vertedera deitzea, Berter. Hemengoak ez du giratzen. Iteu lurra, hola sartu eta arrotu. Besabiak iteun lana.
no? Hori da golde, gol, hori da golde alemana. Hori da golde alemana. Hori da orain Naparruan ibiltzeuena, bakarrekan golde bat izan berrian, 8, hola. Hoi, a ber, gure etxean hartua ta babarruna beti soro batean, beti soro batean. Aldatu gendun sorua, belardi bat zantokin, goldetu, claro, tupa, gora, lurra naranja kolorekoa. Hirugarren urtean ingendun goldetu gabe. Rota bat horra arin pasa, gainean zeuden belarrak pixka txikituta usteltzen jartzeko, eta han erein. Inoiz baino kosetxa handigua. Claro, eske lurran kapa mantendin dituzu, eta orrun horrek emate dio. Orrun, dakaun zea hoi, errestu iteula, giratziak eta garbigua dala, eta belarrak... Zikira, edaten dira. Hoi da, beda, belar txarrak, zeatik dia txarrak. Hor, nik liburun esatet, oaindik etekina bilatu ez dira ulako. Ez dira honak izango niak ez da. Eta belar txarrak kendu edo ez baratzen, ba, nik zalantzaitet, ez esatien nahi zu. Igual, denbora asko balima dakazu, eta pentsatze balima ezu, aldamenekoak ze esan gau, ba, zi, baino, adidez, porru bai, meze deite jo belarra ukitziak. Eta jendeak kendu, eta kendu, eta igual, hiru jorraldi. Takit. Nik gauza bat esango nizuk eta da, inbie zuen gauzak, pentsatu lehenengo. Ofizio balima da, get jo, klaro. Horti bizi berba ezu, klaro. Ba, oso importanti da, pentsatzia, eh? Aurtengo urtean, tomate, tunel batean dauden tomateak, lorea egiten hasi eta lorea erortza gero, fruitu egin gabe, ura izan da, ura, oza, ez gire hortaetik. O, simorra betik. Simorra. Bai. Loria, a ber, loria da, esango duke, landare baten prozesua beti da. Jaio, azitik sortzen da sustraia, bigarrena sustrai horrek enbor bat emateu, enbor horren puntan ostuak, eta gero, sistema hoia bizi da, eta horrek jateun neurrin, erreserbak sortuko ditu. Eta gero, etortzen da, ugalketa. Gure kasuan, tomatia ugaltze interesatzen. Ugalketa beti da, heldutasunea iritsi behar du landariak lehenengo, osea, sistema horrek. No? Bere kaxa bizitzen da sistema horrek heldutasuna iritsi behar du, eta bigarrena gogua eman behar dira. Dago bezala. Orduan, ondo bizidian landariak gutxi ugaltzeia. Fruta gutxi eman gobe. Gu bezala. Ondo bizian jendiak, ba, umeik ez, ume bat, bi... Kaski bizidianak, amar, amabi, ume, amabost... Berdin da. Berdin da. Eh? Orduan, heldutasunea eta gogua eukitzia. Orduan, gu heldutasunea iristia esan nahi du gorputzak tope bat bilatu behar du. Guk lurrian janari asko alimado eta janari joi batez ere da nitrogenua, horrek esan nahi du martulaiteko janari asko dakala. Orduan, fruta emango beti behan dugu. Heldutasunea iritsikoak geogo, torun gu simorrazko balima dakau, tomatiai kosta ingo zailo, fruta ematen aztia. Hoi zaleike arrazoi bat, nitrogeno asko eotia. Tunel batean temperatura litzaten, pero orain oztu aldi honek... Bueno, baina zein bat oztu du ba, tunelan barrenen ondo kontrolatu balima da, eh? Alare, atzo atxu, justu leheno atxu geha horrekin, atzo da marra du, atzaleko zeitan. Hoi,
klabia da, ibez. Amarra dutan tomatek, tomatiak ez du lori hartuko. Tunel batian, txokosatzea, ondo gestionatuta baldin badago. Baina izan lehike, kolpe bat, izan lehike. Koltxe bat dago, irurunda zazpi GCS, traban batek alde imeak duta ezin duatea. Bat ematen koltxe izangoa. Irurunda zazpi GCS. Ba, hoi izan lehike. Lehenko gaia da, baina goldetzen asuntoa egin. Haiez, hauek lu zea izan da, golde arreskoak lurrak kasuentan aurten goldiak eukiteu. Eta gehatu zen bat zauzten horako kapa bat, ez, goldetako loiana. Gero sekatzen nian, bai, gretak eta erikitzeenak, eta kasuotan guk aurten buelta eman dugu horren ondorioz. Kasuotan hobeto litzake ez buelta matia, hobeto baietz. Bai, bueno, nik uste hemen orokorrian berdin da ino ez. Ba, hemen dana lurbeltza da. Berdin bali ma da ezin, claro, berri gaia ez. Ez zan bat ez ez ez. Bai, baina hoi setiun sartzen da, eh. Hoi da mausarra. Mausarra entzun dezu inoiz. Bueno, mausarra da, ujalak daudenian, urak pasatze dira, dana inundatzu eta gelditzen dan, eh? Lotian tankerako, eh? Hauxe, hoxe, kolori hoi. Hori da mausarra, hori da don gauzik onena. Da, azkenian, baiara guztiko lur onenak dakarkizki arrastan urak, eta hemen ustetxu. Eta urrun urtean, eba, eta horretik hemen hain lurronak dira herriberatakoak, ez? Orduan, hoi, zartatzen da, baina pixkanaka behan astu iten da lurrakin. Zartatzen da, azkenian, lurra fisikoki neurtze balima dugu, hau da, ze partikulak dauden lurran, ez da? Txiki dianian buztina emateu. Txikila da, don lurrik onena buztina, baina arazua du, hain txikila dela urai aurre eta atzea ibiltzen ez dilo lauzten. Orduan, buztinan arazua hause da. Lehortzeanian zartatu itea eta buztitzeanean ahonditu itea. Orduan, sustrai aula dazkan landare jendia gaizki ibiltzea lurroitan. Adibidez, intxaurra. Sustrai oso eskasa ditu, eta orduan, ba, buztinetan hil egiten da. Mugimendu horrekin zartatu eta hazi, ba, zaina puskatu itez eskio eta gaitza sartzen da. Baina adibidez, agarrondua oso ondo moldatzen da. Partikula haundixiagoa dira mausarra. Erderaz, limo deitzen da. Eta da, ez buztina bezain txikila, eta ez ondarra bezain haundila. Ondarra eta kristalak bezala, ez da arroa. Horren hor tartekoa da. Horren oso ona horretik handa. Da, ez da buztina, baina buztinan ezaugarri ditu. Baina, ez da gizien bat urtetan, goioitan, batzatan, eta basuan, eta sorotan da lantzen jundan lur ona da. Horren nik utzin, honuke. Eta zu inbierdezun lana egin, aldatu. Ba, ez egin hori zelako bat atzen olako zea berde kapa, berde lizu zea, eta ontsuan ebeldurrakin ez genuen oso sakoni, baina bueno, mintzat bultatxo. Ba, hori da, hasi eran hain umedua dago, ba, claro, hor ontsua. Horratia. Luar pilara errautza botatzea, berengo batean bota nuen, eta gero begiratu denbora batea, eta zizarik eta kalte egin zela iruditu zitan, idortuta bezala eta erdi motelduta ikusten ikunan denak errautzetan. Ba, pixka batek laguntzen du, pixka bat. Eta dosia ere txikia baratzen. Eskukada bat. Eta baratzen ere neurrin bota. Baratzera ere orduan neurrin bota, luar pilaran pixkat eta baratzera ere. Baina, bueno, baratzen ja... Claro, luarran edo kompostan pilan, zu dakazu hor dago gerra bat, ez da? Dago, kriston bakteria pila, kriston bitxo pila, bakoitza jaten bestiak usten duna, ez? Orduan, zuk hor, errautza botatzen zunean, botatzen iten aizea bi gauza. Bada, pH-a jitio, eta geho aizea karia botatzen. Bueno, eta geho elementu kimikoa kristalizatuta, baina, bueno, hori ez da importantia.
pH-a, imaginatu, grado amarren bat aldatzia, osea, bost izatetik, bost koma bat izate aldatziak, hor da hon, milaka bitxu oinoreka, pum, galditea. Horren igual, ba, mila bitxo daude, ba, eun galdu ingo dia. Horren karo, baina eun galtzi horrek, prozesu hoitan, ikera arrezko eragina daka. Horren bota bierna, pikin bat, laguntzen dulako arrotzea eta baina pikin bat. Baina batzan ez, batzan. Botezia da, karbonoa gehitzeko gau, nik zukaldeko soberak ina gehiena nitrogeno eta freskoak eta bigunak dira. Pixkat hori orekatzeko zerriña aukera? Ba, hori, ba, txirbila, botezia da kasu, zera, papera, trituratuta, kartoia, hori oso nahia zelulosak, zetik hoi dia karbonua gaina forma komplejotan. Ez da, ba, ez da setiun gastatuko dala, baizik eta form, oza, esan ez, molekula oso komplejoa dia, eta horren hor karbono asko dago, etengabe askatzen jungo dana denbora luzez. Baina ez papera, edo adarrak, edo zin adar txikituta, zerrautxa, txirbila, bai. Ostuak. Bueno, segue jo. Liburak erosi, ja. Bendik horra liburak erosi. Ni galdetu eta galdetu harina, baina liburuan oroarra hitz argia iruditu zai, baina bada hor gauza atenuena erabat ulertu eta da alkatzo farena orburuen kasuan ematen dituzten kimo horiek gurutzean ero aipatzen du hori ez dut gurutzean esan nahi du hilera batian jartze badu bat, bi urrungo hileran ez jartzeko bat, bi baizik eta hemen tartian hemen tres bolillo tres bolillo, vale hori udaberrian orduan ematen dituzten txiki horiek hartu eta aldatu hori bi lendik zeuden biren artean bat paratu hori da, ez? Ah, vale. Azkenian hori da buru handia iteuen landariak lurra aprobetxatzeko era honena. Claro, bat suposatzeago bat zabatian nahi gala, orduan karo. Soro batian nahi zeanian berdin da, gutxi gora bera. Ez nien lekua Hori ba, sortzi landare euki berbatxuzu, ba... Eta kardoarekin igual orduan, eh? Berdin, berdin. Kardoan alare, bueno, nola geho bildu ingo zuen... Bai. Asi eran nahiz eta bat abestian gainean egon, ba ez da hain, zera. Ja. Kardo desberdintasunak, itxuma landatzea edo... Hola, mendixketan... Osea, muntua inda alegia? Bai. Suen inda dena. Bai. A ber, beti pentsatu behar dugu lurra, lurra nazala. Hau da, landariak ura hartzeue, guk ikuste dugu ebila iteula, eta ura datorrela ez da. Eta iruditzen zaigu hori dala importantena, baina landariantzako importantena da beti gora datorren ura. Da, lurrazpin da hon ura da garrantzitsuna. Adibidez, pago bat, pago heldu batek, zenbat litro ur eatetuela iruditzen zaizue, egun batian? Gutxi gora bera. Ehun. Bueno, lareun litro. Lareun litro ur egunero, batek. Horrez esan nahi du, bilatu, ekarri, bombeatu, pentsaze makinak, eh? Bueno, azpitik gora dator ura landariak erabiltzeguna gehiena. Gehiena, bueno, illa dana. Orduan, prozesua da ebila iteu, edo nunbatetikan, erritiotikan, edo kapa freatikoak, azpikoak betetzeia, behian dauden zuluak betetzeia, edo behian dauden buztin kapan gainetan ura gelditzen da, ezta?
Eta gero, funtzionatzeu kapilaridadiak. Guk, nik hemen ura dola sartzen dut oial bat, tela pusketa bat, eta hola euste jat eta bakizu, ura beti gora azten da telan, ezta? Hoi da kapilaridadia. Eta lurrian hoize gertatzen da. Behian ura kapa daude, 5 metroa, 10 metroa, 100 metroa, eta beti gora etortzen da ura. Eta uroi azalea iristen danean, evaporatu itea. Horratik gu hain toki umeduan bizigea. Baina ez, euri asko iten du lako. Baizik, etengabe ur asko evaporatzen nahi dalako. Orduan, lurran maila hoi beti oso ezia da. Oso. Eta gaitzantzako da klabia. Zatik, etengabe dago ura hemen, likiduan, ez, lurrian, eta hemen evaporatuta, orduan, umedade asko dago. Lehorra gustatzen zaien landariai, tomatia adibidez, tipula, batzuia, guk tontor bat egite bali madeu, egiten nahi gea kapa hortatik iesi egiten nahi gea. Zatik, hemen funtzionatzen du, baina hemen evaporatu leikela, hemen ura ilotzen da, baina askoz gutxigo. Orduan, ezetasuna gustatzen etzaien landariantzako oso teknika ona da muntuak itia. Oso ona. Beti landariai ematen jozulako, hau da, batzuk itegue tomatia landatu eta geho lurra eman. Ez, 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 inbirran muntua eta han landatu. Eta orduan, sustraiak etorriko ja honeaino, eta zengo, jo, hemen earki bizi naiz, ura bier bali maet, hemen dikartukoet. Baino hau lehorra. Bale? Bai. Eta... Karo, horra zuntua daki hoi nola erabili. Eh? Zu beti berua gustatzen zaien landariak balima dazkatzu, pentsatu tontorrian. Tipula adibidez, ba, tontorrain, baino tontorra desentia, eh? Tontorrain da jarri hilera bat goien, eta hemen beste bat, eta hemen beste bat. Edo tomatia jartzezun tokin, bi aldetane tipula jarri. Ua, etortzen nahi da mitartian, ba, tipulina jan ingo duzu. Hau da, tontorrak laguntzen du asko. Asko, asko, asko. Fijatze bali mazatea, guain adibidez oso modan dago, jardinetan eta herritan eta itxura eman nahi duen bilatan eta guain olibondua jartzeia. Fijatu ondo, olibonduak ondo bizi dianak daude koska baten gainean jarrita. Egiten da koska bat egurrakin, harrikin, eta dazkenean muntuan teknika hori. Zu da kasu uran kapa freatikoa, eta horri iesite jozu koska horrekin. Eta horren olibua, lehorra gustatzen zaio, hor bizitzea eta ura bierdunean astitik hartuko du. Baina honek salbatu egiten du. Hoi da garai batean, garaibatean tomate honenak nun izatezian, etxian fatxadan. Eta baina ere pareta bat balimadakau da honena. Da, paretan azpin lurrak, urak asko zerrexo iesiten du, lehorragoa da, paretare berotu iten da, gabian oztutzen ari danean paretak bueltan beru ematen du, baina batez ere lehorra da. Horren muntuan teknikak hoi imitatu nahi du. Da, kapa horri iesitia. Eta aldiz porru bai, kalte ingo lilok, eh? Umedadia gustatzen zaio lako. Ona da, baino, lehorra gustatzen zaio nahi, eh? Eta, bueno, lazare gehienak ez dutela
Ah, menakarrekin. Bai. Hoi da bat zaitea dedikatzen da ma? Bai, bai patentatu du kanal hoi bat ez dela. Zio zentzun dut, baina ez tekit zer lan, ez tekit zer lan. Bai, tipo celebre bat, ez? Bai. Zio zentzun dut, baina ez tekit zer lan. Eta zizat, eu tratamentuan ordezkoa? Onarrituta horrekin andariaz dela gaitzik antzen. Ah. Bai, hoi, haibes nik tomatiakin ere esaten dut. Tomatian gaitza gorrilla oerdoia ez harrapatzeko landatze deunean, hau da, ite deu muntua, hor zulua ite deu landaria sartzeko, zuluan azpin osina jarri behar da. Eta horrek emate jo silizia landariai gaitzai aurre iteko. Orduan, olako trukuak oso ona dira, gaitza aurre ikusi. Lan pixka gehiago da, aldatzen deunean da, baina gero ikarrizko mesedia egiten du. Edo adibidez, tomatia jartze deunean, bi edo hiru aldiz ureztatu inber da, ondo itxasteko. Ba, osinan ura erabili. Zatik horre silizia ematen ari gara berriro, ez da. Horren olako zerbait izangoa, landaren asketan bat, o... arrautzakin. Bai, beak nahiko formula sekreto bat, patentatu alima du, ba, negoziente bat. Oso gaizki usaitzeu, ba, sufri aukiko du, baina igual ez du arrautzik, eh? Igual sufre naturala da, eh? Posible da, posible da. Ba, bai. Zeate, beti. Eta ez hori bakarrik oso nabarmena izatea, oain geota gutxillo dake otxura, oain jihituak eta ibiltzeia alga ibiltzen, baina garai batean baserritarrak ibiltzezian. Eta lehortzeko belardeitan zabaltze zituen. Eta geho guak entzen zuen ian, belardi joan nabarmena izatezan. Hoi da, xixa tokile izatean bezala belardi nola beltza. Azkenean perretxikuak, ba, laundu ite jo landaria ez da. Ba, hemen berdina gertatzen zen, belardi joi beti beltzagua, beti mardulagua. Da, da ba, bueno, ba, mikroelementuak emate izkilo lako. Oso ona da. Gauza hoik, batzan, eta nekazaritza ekologikoan eta biodinamikoan eta hoi bueltan dator dana. Garai batian, asko erabiltze zen ongarri jasen odola. Odola lehortu eta hautsa bezala banatu. Adarrak, ezurrak trituratuta. Adibidez gure ingurun ni aginak osurrilkoa naiz eta gure ingurun antxoa gotatzen zian soroa. Eta zuek seguru inoiz entzun dezuela, ba antxoa buruketa tiestuan. Oso na, fosforua daka adibidez horrek. Claro, fosforua da elementu bat oso gutxi dakauna. Oso zaila dana ongarritan izatia. Orduan, ba, zain edo, olako ongarrik oso nahi dira danak. Danak. Bai. Bai, baina, hori dira azkenia zuk mikroelementu asko dakan gauza bat, hitzia dakazu lurra eman, o landari eitzu zenian eman. Hori da, ongarrik eman ostuak bidez. Ostotatik hartzekula. Horren, hortarako prestatuta balima dago, ba... Eta hoi, batez ere beti pentsatu, fruta eman behar duen landaretan, eh? Batez ere. Beti izateuna, tomate, piper, berenjena, babarruna, hartua, baina... Eh? Fruta, azila, kalidade berezila nahi deun landaretan. Tomilloa, olilloa zertarako erabiltzen da?
insektizida. Bai, uxatzeko. Zer, ze... Galdetze dut, tomiluan, eskaian, olilua. Orokorra da, eh? Oroar, bai, pla, bai. Eskaia gaina beti euki behar genduke batza guztitan, bastarrian. Beti, beti, beti. Geos, zukaldeak ore oso nada, eh? Baina batez ere iteun lana da... Ta oso nima ere orokorra da, nim. Bai, nim potentegoa da, eh? Nim olilua potentegoa da, bai. Hoi da arbol, bueno, arbol batena. Geota gehiago ikustea gaine hemen ja arbola jardinetan, eta jarra, bai. Eta hoi da insektizida ona, oso ona, bazilusan tankerakoa. Baina da olio bat, bazilusa da insektua hilitetun bere gaitza bat, baina hau da insektizida zuzenean. Ruda non paratu beharko litzateke baratzen? Ruda jarri behar, hau da, beti pentsatu behar dezue. Landariak jarri beharko genituzke. Batza nola do, diseinatuta, haize nagusia nondik jotzen. Ba, alde hortatik, bueno, ba, hor jarri behar dira. Batetik, normalena da, insektuak eta gaitzake hortik etortzia, haizeak ekarrita. Eta bestetikan, badibidez, rudak edo eskaiak edo iteuen lana dala usaian bidez, hortik zabalduko dugu. Orduan, babesa ingo du hor jarrita. Hemen jartze bali madeu, aldameneko egingo jau mesede. Orduan, klabia da olakotan aitzia, eh? Bai. Edo, adibidez, invernaderotan, ba, elbi txurila bali madakau, ventilatze deunian invernaderua, aizia nondi sartzea hortik, oandik. Nagusi, ja, claro. Horna, adibidez, elbitxuri jantzako perrejila jarri behar da. Hortik jotze bau, hor kanpuan perrejil zail bat jarri. Horren, etengabe aigea... Osea, aizia, kasu hortan aizia, betxatu. Bueno.